hemen ditugu gure gaurko parteideak. Nere eskuinaldean Xare. eta ezkerraldean Jon. oso. Hasiko gara, Xare, bale? Hortxe lehenengo galdera, lasai. Non kozinatzen dira lentejak? A. Zartarian, B. Lapikoan, C. Air fryeran. Bela pikoan. B. Lapikoan. Ala izango te da bai ala ez? Bai, oso ongi, Xare. Oso ongi lapikoan. Gustoko dituzu lentejak? Bueno, hortzutziko dugu, oso ongi. Lapikoan. Beste galdera bat zuretzat, Jon. Beka. Non gorde behar da dirua? A. Koltsoi azpian. Xarek parra egiten du. B. Itxulapikoan. Eta C. Ez da gorde behar. Gastatu egin behar da. Ez da gorde behar, gastatu egin behar da. Ez da gorde behar, gastatu egin behar da. Ea erantzun zuzena, itxulapikoan. Gizona, pixka gorde egin behar da itxulapikoan, dena gastatzen bada gero zer. Xare, hortxe galdera. Pinguino bat ekarri nahi dut maskotatzat. Zenbat gradu behar ditugu etxean? A. 10 gradu. B. 5 gradu. C. 22 gradu. B. Bost. Xarek esaten du, B. 5. Zuk uste duzu pinguinok hotza behar dutela. Bai. Oso ongi, halaxe da. Nola jarraitzen du kantak? Entzun, Altza Pelipe. A. Txumbarlai, txumbarlai, txumbarlai. B. Trulalai, trulalai, trulalai. C. Lurretik, lurretik, lurretik. A. Txumalai, txumalai, txumalai. Ez. B. Trulalai, trulalai, trulalai. Ai, zu bazenekin, Xare? Bai, ai. Ez da zer pasatzen, jo, lasai, zu lasai. Ze abiadura hartzen du pinguino batek egan? Baduzu pinguino bat etxean? Ez. Dudak dituzu, cuidao. A. 20 kilometro orduko. B. Aitaren kotxea baino azkarrago. Eta C. Ez dute egan egiten. Ze uste duzu, Xare? Ze ez dutela egan egiten. Zuk pentsatzen duzu ez dutela egan egiten, pinguinoak? Xarek esaten du ez duela inoiz ikusi pinguino bat egan egiten. Hala izango te da bai ala ez? Halaxe da, ez dute egan egiten, oso ongi. Ez dute egan egiten, pinguinoak. Oso ongi, Xare. Jon, hortxe da. Zein da munduko mendirik haundiena? Cuidao. A. Very Big Mountain. B. Everest. Eta C. Gorbea. Zein izango te da? A. A. Very Big Mountain esaten du, Jonek munduko mendirik altuena dela. Hala izango te da, Jon? Ez! B da Everest! Bueno, Rodriga, bukatu deu. Eta begira zer dudan hemen. Jakintasunaren domina. Hartuta jarri zut. Zorionak bioi. Eta uste dut, hau ospatzeko behar ditugula gutxienez 3 txalo, bale?